Baliteke Gipuzkoan pentsatzen duzunean mendiak ikustea, itsasoa, paisaia, baina hau ere ikusi beharko zenuke. Gauza handiak egiteko gai den lurralde txiki bat. Bere tamaina abantaila bihurtu duena. Eta lehiakortasuna aurrera egiteko modu bilakatu duena. Hemen industria ez da iragana. Oraina da eta etorkizuna da. Berrikuntzaren alde egiten dugu. Dagoeneko, etorkizuna definitzen ari diren sektore estrategikoen alde. Mugikortasun jasangarri eta adimenduna, konputazio aurreratua edo zibersegurtasuna. Nazioarteko merkatuetan lehiatzen gara. Egiteko modu bat esportatzen dugu. Ekonomia ez direlako datuak soilik. Pertsonak dira, elkarrekin lan egiten duten enpresak dira. Administrazio hurbil bada, bultzatzen duena eta laguntzen duena. Epeluzeko ikuspegiarekin lan egiten dugu, eta orainak eskatzen duenera egokitzen gara. Gure enpresa sarea zainduz. Kalitatezko enplegua sortuz, ongizatea sortuz, talentua erakarriz. Gipuzkoa ez da lurralde bat soilik, gauzak egiteko modu bat da. Gipuzkoa ez dago etorkizunaren zain, eraiki egiten du.